Bai, eskerrik asko etortiatik, gaur itzaldi mutera, kondonotzo moan klasian, batzuri, beste batzuk ginen hau, baina, gaurko gaitza izango da pikin bat, zientzia eta teknologia, nun gauz, eta nora goiaz, bale? Pikin bat, itzaldi markua jarteko ero, gogoraketia, pikin bat, itzaldi bat horrela, zientzian filosofiara sarrera batin, eta garapen teknologikoaz, gogo eta filosofikoa inostian, pikin bat gaixa borobiltzeko, eta gaur egun, sekundutan gauzen ikusteko, bale? Orduan, zientzia zerbait dunean, zetaz gabitz. Esatia, gela landu duen moan, gizak beti aukidau, izto izan ziar, bere ingurua, izan miresmenatik, izan bilurratik, izan biziraupeneako, beti aukidau bere ingurua ulertu eta ezagutu gura hori, ero grin hori. Grin hortatik sortzen da zientzia, baina zientzia daiketan duna gaur egun bai da, batez be, aro modernuan gorpusten den ezagutza sistema, edo ezagutza sistema metodikoa. Egiza da, Grezia sarrian, Grezia klasikoan jarten gela lehenengo asisak, baina nolabai gaur egun ezauketan duen zientzia, o zientzia deketan duen hori, aro modernuan sortzen den sistema hori da. Zientzia hitz batekin berdindu biagu, seguramente, emantzipazioa aipatu leke, ez? Nolabai zientzia gerketan da gizak bizitzan, gizak historia momentu jakin baten, zientzia gerketan da gizak emantzipaziorako tresna moduan. Zientzia gizak emantzipatzen dau sinismen txarretatik, zientzia gizak emantzipatzen dau nolabait jainkotik, erligiotik, eta jarten dugu gizak munduan erdigunean eta autonomiaz bere kualidadiak erabilita, hau da, arrazoimena eta zentzumenak erabilita, zientzian bidez, gizak doia, natura ezagutzera, mundua ulerketara, hola aurre ikusi eta hola azken finean kontrolau alizateko, bai? Eta orduan, gizak azten da bere abentura teknozientifiko horretan, nolabait, gero eta aliketa metodo zehatzenan bila, errealidadian ezagutza aliketa zehatzena eta fidagarrizena aukiteko. Orduan, puntu ondara jauta, ezin jaukatu, ibilbide horrek emaitzak emundituenik, ibilbide zientifiko horrek ekarri dozku medikuntza, ekarri dozku abundantzia materiala, ekarri dozku ongizatea hainbat aspektutan, eta batez be, zientziak bere lehenengo urtetako, lehenengo mendetako ibilbide horretan, sortu eben nolako itxaropen handixak, ez? Eta zientziak, aipatu moan, gizak-gizari ekarriko hotzan, emantzipazioa, naturarekiko, emantzipazioa loturanekiko, autonomia ekarriko hotzan, eta zela ez, ongizatia eta zoriontasuna, ez? Eta lehenengo mendetako ibilbide horrek, nolabait, itxaropen handixe sortu zituen, eta esan leke, zientzia bihurtu zala, fede barrixa, ez? Gizak fede barrixa. Bale, eta gaitza behar, zientziakin batera, garapen teknologiko danak, orduan nolabait, garapen teknozientifikoaz berbaiten du, esateko, azken boste urtean batez be, gizak aukidaban bide hori, nahiz da, atzerotipe bat horren. Bale, behin hori esan da, gaur egun baita esan like, zientzia nolabait, susmagarri bihurtu dala, eta seguramente inoiz baino susmagarri xau. Zientzikiko mesfidantza beti egonda arrazoi oso begibistakoengatik eta klasien mendu ditugunak, azken finean, metodo zientifiko badakolako bere ahulguneak, ez? Metodo zientifikoa ikusi dut moguan, batez be zientzia esperimentalak eta zientzia hipotetiko deduktiboa eskabiltzenean, ikusten du beti realitatean partzela bat aztertzian, hortik orokortziak ikia, hortik formulak etaratiak, beti dakola salto espekulatibo bat, ez? Eta doan beti dagoela faiaiteko arrisku bat. Ikusi du baita be, adibidez, kausalidadean problemia, ez? Hau da, fenomeno katei baten, kate horretako fenomeno bati, kausa estatusa emuntia, eta esatia hau bertatu dala honegatik, beti ez dala ziurra, ez? Orduan, nahiz da metodo zientifikoan pausuek emunditugun, beti baita garbi aukizan du, metodo zientifikoa ez dala guzti ziurra, eta badakola espekulazio aspektu bat, espekulazio zati bat. Eta doan beti hor, egon dia, zientzekiko mesfidantza erakutsi dauen pertsonak eta korrondia, bai? Eta hori batetik, eta bestetik, zientziakiko susmo hori, edo zientzekiko mesfidantza hori areagotu da batez be, 20. mendian, ez? Azken finean, gizak-gizari zoriontasuna eta ongizatea ekarri bihotzan proiektu moderno horrek ekarri dauelako bomba nuklearra, ekarri dau holokaustua, ekarri dau aldaketa klimatikoa, eta ekarri daue bai, sekula izan egondan arrakala sozialik handixena, ez? Orduan, ongizatea ekarri bihozkun zientzia hori eta proiektu teknozientifiko horrek, ekarri dozku aldi berian, ekarri dozkun arazuak, ez? Eta orduan, plantainen gara, 20. mendian, dilema batekin. Zein ja dilemia, batetik zientzia funtzionaiten dau, eta zientziak mundozku gauza batzuk, gaur egun minbizixak osaketan dira,
gaur egun ez daku bilurra, ontsa bertan sabaia jausteko, eta zientzia beraiki dau, bai, orduan emundozko gauza batzuk eta funtzionatzen dau zientzia. Baina bestetik, zientziak arazo batzuk baina sortu ditu, ez? Eta orduan, nahiz da, zientzian dakun fedea, ez da noendala urte batzuk eukaina bezalakoa, ondiokan badaku zientzian fede bat, ez? Eta ondiokan, eta gaina auki behar dugu fede bat. Kontua da, noraino, ez? Nor arte zientziak ingozku gure arazuei irtenbideak egun. Toran pitin bat klasian, modu teoriko baten aztertu duna, gaur handerrek ingozku modu tekniko baten azaldu. Pitin bat, zientzia eta teknologia gaur egun nun dauz, nora jaune izke, ze arazo dauz, nora iritsi gara, eta ze esperoleke zientzia eta teknologiaz, ez? Beti be, aipatun paradoja horren baitan bizikia tolau txekulako. Zientzia funtzionatzen dauz, baina aldi berian zientziak arazo bekarri ditu, eta limitiak dako. Horan, pitin bat hor dazber baiteko, gomendaku Ander Zarketa, Mondragon Universitateko ikerlarisa, gai hontan bastante jantzisa baino, eta, eskerrik asko etortetik, eta, hoize, zuria daitza. Egunon, entzute esatela pentsaien dutez, nik Igorren moko hotza ez dakot, bale? Ez dago aipatu, baina, ni formakuntza sin genero naiz, bale? Beraz, filosofia aldetik oinarri nahiko txikina, kupla, esango neke. Dana, Igorrek ez dago aipatu hitzaldi honen kontestuan ondia datorren. Hau izan zen, pikimat oindala hiletartiko kontu bat, eta olako barriketaldi baten esan ostenean, ia gogoz negoen olako zerbait iteko, pentsaikin honi be agua itxikia ez da egitelako eukitzen. Eta, onartu inoen, batez be konbentzio nostalako, eta hemen gauz, bale? Orduan, kontestu hortatik abiatuta eta Igorrek esan dagoenekin lotuta, gure izan jartia honi zientzia eta teknologia non gaude eta noragoaz izenburu hori. Eta pikimat jartiatik Igorren kontestu hori, zentzu praktiko baten, nik uste dut gaur egun emuten dela galdera baten edo baieztapen baten iraulketa bat. Pentsaiken dut, zuen memorixia ez dela intxarra izango, eta Sokrates jakingo duzuela zeinan, nipe badakitelako. Eta Sokratesek esaten eben bere gara izan, azkenean, ezer ez dakit, ezer ez dakidala baizik. Eta filosofian historian, oindala 2000 urtetik onarten ikuste dut esaldi horrek eukia dela batez be nabarmentasun eta nagusiasun gehixen. Baina batez be 20. mendeko garapen teknologiko eta zientifikoak erondozku beste esaldi batera. Dala, ez dakidala eta berdin zait. Aro horretan gaur egun. Berdin jozku ez jakikiak zatik uste dugu badakigula. Eta horrek paradoja asko sortzen da. Zatik, batez be, honek ebaten dozku puntu jakin batera. Ez jakintasunan aro hortan, ez jakintasuna eta jakituria eza ez dira gauza berdinak. Jakituria eza da, gauza baten inguruan nik gai ez izatea egisa edo gezurra dan esateko, ez dakitelako, eta hori Sokrates batek ondoan arketan nuen bere gara izan. Eta aldiz, gaur egun gauz, ezkerraldian dala ez jakintasuna, ez dakigu gauza bat egisa ala gezurra dan esaten, baina artian be ez daku inungo lotzarik esateko egisa edo gezurra dan. Eta horrek, pentsauko zuen mogan, problema batzuk ekarri alditu. Beraz, gaur egun, ez jakintasun aruan horretxeatik gauz. Galderia da zela pasau garen aurrez ikusi egun Sokratesen esaldi horretatik ez jakintasunan aro honetara. Eta nik ez dut daiken, eta Igorre besan dau bere momentuan, azkenian klasian ikusi dozuela oso ikuspuntu zientifizista eta teknokratiko baten bizi garela. Uste dugu azkenian zientziak eta teknologiak guk gaur egundakon problema danak konpondu ingo dozkula, eta nire helburua ez da esatia hori ez dala hola. Zatik, uste dut Igorrek behabe esan dut zuela eta klasean jorratu zuela hori ez dala hola. Baizik eta nire helburua alde batetik ikustia zela jaugaren puntu horretaraino, eta bestetik ikusarazte bai gaur egungo zientzian monolito horretan badauzela arrakala batzuk.
eta arrakala horrik zeintzu dian adieraztia bai gurakonik. Bale? Beraz, zela iritsi garen ona, galdera horri erantzuteko, hartuko ditu 3 izen. Bata Toffler, bestia da Moore eta bestia Turing. Eta honi dira 20. mendeko ez dira 3 zientzialari, Moore eta Turing zientzialari xarea, baina Toffler bera soziologoa da. Eta Alvin Toffler, oindala gutxi zendu zala, esan dut moduan soziologoa, 1970 urtean, oindala ja mende erdi, eta eraben liburu bat. Eta liburu horren izena da, etorkizunaren kolpea edo etorkizunaren xok. Zer esaten dau batezbe Tofflerrek liburu horretan? Liburu horretako bere tesi nagusisa da, gizaki moduan ez gauzela ila aldaketan azelerazio batera, edo aldaketa asko denbora gutxixan jasaketara. Eta beak, iken hemen baieztapen hau, garai baten zinetan aldaketak oso nabarmenak zian, mendebaldeko kultura hori asko aldaketan ebilen, eta ebilen ikimat gizarte, esangoke industrial batetik gizaki o gizarte superindustrial baterako pauso horretan. Eta berak esaten dago, hemen emuten gabitzen aldaketa honi danak etorkizuna begira ez die izango honak. Eta liburu horretan, dauz kapitulo asko eta asko, batez be, adibideak emutera daiana, azkenean 50. hamarkadaz geroztik, plastikoan sartu ginen, plastikoan gizartea dako, informazioa gora egiten dau, teknologia gora egiten daue, eta behar esaten dago aldaketa horri danak jasateko gai ez garela. Eta aurrera begira horrek ekarreko daula xok bat edo ez dugula jakingo aldaketa horrekin danakin zerri. Arraziokan Tofflerrek, nik esan honeke Tofflerrek arraziokan edo ez jakiteko bigarren izen eta fasobiako ginela, Moore horretara. Nik Intel konpainia esaten dutzuet, Intel konpainiak badakitzu ez egiten dauen. Intel konpainia nahiko famatua da. Intel egiten dauna da mikroprozesadoriak edo ordenagailuan bihotz eta burmuina dian txipak, esan honena. Eta Gordon Moore izan zan, edo da, ondiok biziri dau, Intel konpainiako sortzaietako bat. Zein jagozia? Intel konpainia, horrik uste oso moduan, sortu zen 1988. Hau da, Tofflerrek bere liburu argitaratu baino pare bat urteren besterik ez. Eta Moore bera, hemen ikusten dozuena, ingenerisa da. Eta ingeneri moduan, Tofflerrek aurre ikusten hemen aldaketan azelerazio horri jarri hotzan zenbakixak. Eta gaur egun zenbaki horreik jarten dira grafika baten eta grafika horri deiketan xako Mooreren legea. Eta Mooreren legeak esaten dagoena azken finean da botere konputazionala edo bere hitzetan. Holako txip txiki baten sartu geiken transistore kopurua 2 urtetik behin bikoiztu egiten dara. Eta hori asko da, gutxi da, bete da, edo ez da bete. Grafikan ikusten badugu, eta 2020 urterainoko estrapolazio bat ikin badugu, ikusten dugu Mooreren lege hori nahiko ondo bete dara. Hau da, ordenagailuekin edo txipakin ingeiken kalkulu kopurua linealki handitu dela. Ez bakarrik linealki, baizik eta ikusten baduzue, gaur egungo ordenagailu batek edo txip batek, hobeto esan da, euki aldau 10/10 transistore bere baitan. Hau da, 10 bat, 10 zerokin antzetik. Moorek bere Intel konpainia sortu ebenean 1000 transistore bakarrik euki aleben olako txip batek. Beraz, aldaketa nahiko nabarmena da. Nundi dator aldaketa hori? Aldaketa hori nundi datorren ikusteko Mooreren legean beste grafika bat adierazi geike, eta grafika hortan ikusi geike azkenean 1900 urtetik 2020 urtera ordenagailu edo txipen teknologian emonian aldaketak zeintzu dira. 1940 urtera arte
hau da, bigarren mundu gerra ingurura arte, kalkulu danak, ordenagailu komila artean, iken zian kalkulu danak, era mekaniko baten iken zian. Eta elektrizidadik erabiltzen, beste gailu batzuk erabiltzen zian kalkuluak ikeko. 1940an, zerbait pasa egiten da. Zer pasa egiten da gara hortan? Hirugarren izena datorrela, Turing. Ez dakit Turingen izena ezauketan duzuen, baina ez baduzu ezauketan, esango dutzuet, Turing izan zen ingeniari eta matematikari ingeles bat, eta ez dakit ikusi duzuen Descifrando Enigma, pelikulia, baina bertan agerketan da Turingek ze lorpen edo ze aurrerapen teknologiko ekarri duzkun. Turingeri sortxau azkenian gaur egungo ordenagailuen fundamentu teknologiko hori. Berak sortu duen bere bombe makina hori, bombe izena daukana, eta erabili ben ordurarte mekanikoak zian baliabideetatik bestelako baliabide bat erabiliz. Hau da, erabili ben errele elektriko batzuk. Eta ikustu duzu azkenian Mooren legeko kurba hori 1940 urtetik aurrera hasten dela beteten. Hau da, Turingek bere makina hori sortu ostia. Hortik aurrera, teknologiak oso azkar egiten dagoela. Huts balbuletara pasa egiten gara. Ensegidan, gero transistoria datoz eta gaur egun zirkuitu integratua dago. Turingek, esan dako moduan, eta Descifrando Enigma pelikula horretan ikusiko duzuen moduan, azkenian, aurrerapen teknologiko oso nabarmena ekarri ben. Hainbeste, ezen bigarren mundu gerrako patu hobe aldatu eben. Azkenian, bere aurrerapen horrek ekarri bena izan zen nazixen enigma kode hori apurtualizatea. Eta gaur egun be, ordenagailutako botere konputazional handi bat horretarako erabiltzen dugu. Kodiguak apurtu, kodiguak destifrau edo kalkuluak egiteko. Asko da, gaur egun dakun kalkulo boteria. Kalkuluak zenbatekoa dian ikusteko, hemengo eskumako grafikan ikusi gike azkenian Mooren edo hasierako ordenagailuen kalkulu botere hori, gutxera bera 1000 flop ekua zela. Flop hori azkenian da magnitude bat esan duzkuna ordenagailu bat segundoko zenbat kalkulu egiteko kapaztan. Segundoko 1000 kalkulu egitea nahiko gauza handixa dela pentsauleke, baina ikusten badugu eta aldaraketan dugu gaur egungo zuek poltsikoan dagoetzuen edozein mugikorrekin ikusiko dugu mugikor horrek 45 gigaflop dakola. Edo 45.000 milioi operazio inaldagoela segundu baten. Bastante gehiago Mooren garaiko ordenagailuekin konparatzen badugu. Eta faten bagara gaur egungo superordenagailuetara, momentu honetan planetan dakogun superordenagailurik potentiena edo japoniar Fugaku izena dakon horrek hexaflop bateko kalkulu kapazitatea dako. Edo bestera batera esan da, baten ostian 18 jarri behar dugu segundoko gai iteko, segundoko kapaztan operazio kopurua adierazteko. Ez da bat txikina, kalkulu kopuru hori. Zertarako erabiltzen dugu batez be kalkulu konputazionala edo botere konputazionala. Eta hemen sartzen da pikimat nire ingeniero moduan dakoten ezagutza hori, botere konputazionala erabiltzen dugu batez be kalkulurako. Eta kalkuluan barruan, gaur egun ikendan esango eke botere konputazionalan erabilpen nabarmenena, hitza esaten botzuet pentsatzen dut, jakin gauzuela zer dan, simulazioak dira. Simulazioetarako asko erabiltzen dira ordenagailuak. Eta hor nik batez be esperientzia minimo bat badakot. Esan dako moduan, ni ingenierixa naiz, bere momentuan aerodinamika munduan espezializan nintzen, eta gaur egun aerodinamika munduan harik iten naiz alde batetik esperimentalki, hau da, haize tunel baten entxeguak iten, baina bestetik esperimentalan hanka hori
osagarritu ahal izateko ordenagailu bidez simulazioak egiten dira. Zati egiten dira simulazio honek? Esango geike aerodinamika eta fluidomekanikako munduan ekuazio sorta jakin bakarra dago. Eta ekuazio horrek oindala 200-300 urtetatik ezaguketan dian ekuazio batzu dira. Oso ekuazio ezagunak eta bere garaixan arkatz eta papeles deduzio zuen ekuazio batzu dira. Arazo badago ekuazio horrekin. Ekuazio horrek ez dira zuek ezaguketan zuen ekuazioan munkuak. Ez dira ekuazio algebraiko batzuk. Dia ekuazio diferentzialak esateixak. Eta ekuazio algebraiko eta diferentzialan artean dut ezberdintasun nabarmen bat. Ekuazio algebraikoak, eta baina erakutzi gutzu zeintzu dian, emuten duzuen zenbaki sorta batzuk emaitza gisa. Adibidez, horkorrek. Eta, pentsain dut matematikako klasian dituzuela olako ekuazio sistemak, honek ebasagresa dira. Normalian, behintzat, eta teknika eta algoritmoa proposa bat badakotzue, esan zeikei horko isa, i eta zetak ze balio hartzen dagoen. Ekuazio diferentzialek ez daue zenbaki konkretuak emoten, emaitza gisa. Emoten duen funtzio matematiko batzuk. Eta ekuazio diferentzialak ebasteko teknikak, ez dira ekuazio algebraikoak ebasteko teknikakoko samurrak. Asko komplexoa dira eta askotan ez dau arkatz eta papelakin ebasterik. Balen ezagutzuten Navier Stokesen ekuazioak, esan dako moduan 200 urte inguru badakoinak, horako itxuri dakoi, nahiko itxura petrala. Simbolo asko, operadore asko, eta hor ez dau behintzat batxierkoko klaseko o matematikako klase batzutan agerketan dian oizko gauzarik. Eta honen arazoa ez diala ebazgarresak askotan, ebazte zinaldia da. Beraz, guk dakogun gaur egungo botere konputazionala holako ekuazioak ebaztera mugaketen da batez. Honek ebazten dira ordenagailu bidez. Eta zela ebazten dira ordenagailu bidez? Oso goza simple gainez. Azken finean, iken duguna da. Ekuazio diferentzial horrek guk ebatzean dugun ekuazio algebraiko bihurtu. Baina horrek, badako atzera pauso bat. Eta atzera pauso nabarmena da, azkenian, batetik bestera iken dugun saltua hurbilketa bat da. Hau da, onarketan dugu ebazten gabitzena ez dala teorikoki dakogun ekuazio hori baizik eta oso gertu dakon beste zerbait. Hurbilketa da ninean, ezin gara fixa hurbilketa horrekin bihar beste, baina asko erabiltzen den teknika bada. Industrian, egunero. Nik momentu honetan, eskolan dakoten ordenagailu baten eukineke 20 simulazio martxan. Eta 20 simulazio horretatik 10 doiaz enpresa baten dako, 5 doiaz beste enpresa baten dako, eta beste 5 doiaz ikerketa proiektuetarako. Eta hortik etaraten dugun emaitzak, aldizkari zientifikotan, askotan, publikau egiten dira. Zertan datza holako simulazio bat? Esan dut zuten moduan, inbiar duguna da, guk gura dugun domeinu fisiko bat hartu, eta domeinu fisiko horretan, aurrez erakutzen zueten ekuazio diferentzial hori ebatzi. Zela ebazten dugu? Lehenengo pausua da, diskretizazio deiketan den hurbilketa bat ikia. Eta diskretizazio horrekin, iken duguna da, domeinu konputazional hori zatitu. Zati txiki askota. Milioika zatikan. Eta zati horreitako bakoitzari, deiketan xako gelaska bat. Esan dako moduan, milioika gelaska dakot, eta gelaska horretako bakoitzian dakot lehen erakutzi dut moduko ekuazio sistema ez oin diferentzial bat, baizik eta ekuazio sistema algebraiko bat. Beraz, zein izango zen kapaz milioika ekuazioko sistema bat ebazteko, gu behintzat ez. Arkatz eta papelez behintzat ez. Eta gero,
gelasken arteko harreman hauek kontuan hartu dira beste milioika harreman. Beraz, milioika bider milioika, ja bilioika dako. Bai? Ordenagailu batek, hau gutxora bera inaldotzu 15-20 minututan, baldin eta ondo zehazten duzu zerren bideoen. Eta horrekin, kapaz gara, azkenian, ebatzitako fluxu domeinu bat lortzeko. Hori da, azken finean, gaur egun ordenagailuek ikendotzuena. Bai? Hori diskretizazio espazial aldetik. Baina nik gura bot, simulazio batek instante edo denbora une bakoitzeko emutia fluxu horrek zer egiten dauen, instante edo une bakoitzean ebatze biakot bilioika ekuazioko sistema hori. Beraz, beste milioi bat biderkaketan dut, ja trilioika ekuazio dira. Ikusten duzue, kalkulu kopurua erraldoia da. Eta ikusten duzue, azkenian, lehen erakutzi duten fugaku superordenagailu horrepe, askotan, trabak eutiko dauela, bere baitan, lehen erakutzi duten ekuazio diferentzial horreik ebazteko. Baina, kapaz baldin naiz, hurbilketak ondo iteko, lortu nahike, azken finean, holako zerbait. Dala, zuek horrik uste zuen milioika puntu horrek, denbora tarte jaki baten ikustia zer egiten gabein. Hori da, esfera bat, fluxu baten jarritzen. Oso konfigurazio samurra. Ez dako aparteko komplexutasunik, baina jakin deizuen holako kalkulo bat eta 5 segundoko kalkulo bat da. Holako kalkulo bat aurrera eruatiak eruan dauela 6 hilabeteko konputazio denbori. Hau da, jarri gaben martxan simulazio bat gaur eta bukatuko dau 2022ko ekainean. Eta denbora horretan danean, ordenagailua ez da geratu kalkuloak ginen. Eta gure emaitza da, hemen hau. Beraz, nahiko xumera horitz. Ez dugu, edo lehen esan dutzen bote konputazional horrekiko behintzat, aurrerapen asko ez da duten lortu dugunik. Zela lortzen dugu, pikimat honek adierazten duzkun atasko honetatik urtetik. Diskretizazio espazial eta diskretizazio temporalaz haratago, beste simplifikazio edo modelizazio batzuk egiten dut. Esan dutena da, ni enoia milioika puntu jartera hor, baizik eta jarriko ditut milaka edo 10.000 puntu bakarrik. Horrek beste atzera pausoa dakar, dala lehenengo diskretizazio bidez inoten simplifikazio horrek ja atendu ikendoz teorikoki nukan ekuazio horretatik, eta oin sartzen nabilen modelizazio honek, hau da, esatiak nik hor dakoten gelaska potolo horrek estostai harrapoko nik guroten fizika dana, baina estosten harrapoten fizika hori, edo esangot ez da garrantzitsua, edo esangot nik guroten erabatera konportako da, bi simplifikazio horrek azkenean aldeinketan doztai asko nik hasiera nukan marko teoriko horretatik. Emaitzak lortu nahike, 15, 20, 30 minututan badakot simulazioa. Baina erreala da, edo ez da erreala. Hau da, horren beste hurbilketa egiten dutenean, zer da egisa? Nik ezkerrian dakoten simulazio hori, dela ordenagailu batek erakusten duzuna, ala eskumaldian dakoten beste esfera hori, dela mundu errealean eukiko nemen zerbait. Ala beste batera esan da, 3. aldabe bat egiten dutzuet. Teorixiakin aldaraketan lot, zer emotesa garrantzia? Teorixia horrek, hau da, Navier-Stokesen ekuazio horrek, simulazioak esaten duztenari, ala experimentazioa lortzen dutenari. Zer lortu nike, nik ioten simplifikazio horrekin, esatia erreala zer da, azken finean. Ikustu duzue, azkenean, ordenagailuek ekartu zuen botere horrek badakola alde ilun bat.
Zeratik, ez gara gai, esateko guk sartu duen modelizazio horretatik danatik, nahiz eta gero simulazioak bat etorri esperimentalki ikusten dutenakin adibidez, simulazio horretan sartu duten zer dan egisa eta zer dan gezurra. Eta hasieran izan dut duten ez jakintasunan aroko arrazoi handitako bat, holako gauzatan da. Dau ez garela kapaz, esateko ni sartu duten hipotesi danetatik zeintzuk dian beteten dianak edo zeintzuk dian ez dianak beteten. Jarri duzuten esperan adibide hori, igual nahiko burri geraketan da zuek egunerokoan ikusten dozunik. Zatik azkenean, hemen ez dugu ikusten esperak fluxu baten baitan, egunerokotasunean. Baina badauz beste kasu batzuk, eta danok ezagunak izan garenak, holako gauzak baiken dienak nabarmenak. Eguratxa, edo zuek egunerokotasunean ikusten duzuen eguraldixan aurre ikuspen hori, holako simulazio batetik dator. Eta zenbat aldizke jau gara esan dozkunean bixar euskisa ingo dauela eta gero hurrengo honean jaiki eta eurisa barra-barra. Hori da askotan simulazioko aldagai asko ez dakigulako zela modelizau. Ez gabil zurbilketa hon bat iken, eta akaso espera baten kasuan ez da horren garrantzitsua. Baina bestelako sistema batzu dakunean, zeintzutan aldagai asko dauzen, aldagai horreik balio bat hartu edo beste bat hartu garrantzitsua da. Esan gura du bixar, eguzkisa edo eurisa inalizatia. Eta eguzkisa edo eurisa inalizatia aterkin kontu bada azkenean. Baina esaten gotzue hegazkinak hegazingo dauen edo ez, hor ja bizitza jokoan jartzen dira. Eta beraz, ingo beke, edo gure buruari bastante on ingo beke, ez baginen fixaiken horren beste, holoko gauzak esan endoskuneekin. Baina hor, betiko moduan bi ikuspuntu dauz. Ikuspuntu bat izango zen, tekno-optimista deitu izaten horreik, eta beste ikuspuntu bat izango zen tekno-errealistena. Ez hartu kategoria honek oso zurrunak izango zen moen, zatik nik sortu ikuten kategoria batzea, beraz ez da bebalia garratxasunik, bale? Baina da pike bat, zailkapen bat ikerasko orduan, zuek ikusteko nun jausten dian batzun susmuak, teknologiarekiko eta bestian. Lehenengoak badakoi arrazoiak optimistak izateko, teknologian inguruan. Dakoi batez be, hiru arrazoi nagusi. Bat izango zen, teknologia gaur egun gai dela hipotesien frogapen bat iteko, gai dela hipotesien proposamen bat iteko, eta gero azkeni daku jokuen adibide hori. Banan jatzen, hipotesien frogapena. Nunti datorra? Hartzen badugu, Thomas Hales dela matematikari bat. Thomas Halesen lana izango zen lehenengua, lortu dauena ordenagailu bidez edo konputazio bidez teoria matematiko bat frogatu alizatia. Teoria matematiko edo hipotesi matematiko hori izatez oso gauza simple eta tuntuna zen. Esaten erena zen, azken finean, horrek usten zuen tenis pelota batzuk, harik eta era dentsuenean gordeteko eria zein zen. Eta hipotesi horrek esaten hemen erarik dentsuena zala kubo baten erpin eta aurpelitan jartia. Tenis pelota horrek. Hau, egunerokotasunean be ikusten duzuen zerbait da. Zuek edozein frutate ikara bat inbasoia zai, ikusiko duzuek limoiak, edo sagarrak, edo gerezixak, hola pilatuta. Beraz, edozein frutaendako frutariri, zen onak esaten xau, azken finean, hola pilatu ditula, baldin eta kaxa baten gura badau, harik eta limoi geixen ditia. Baina matematikoki hori frogaketia, 200 urte eukan urketa bazan. Eta ikusten zen, ezinezkoa zala frogaketia, zatik frogatu bizeben konfigurazioetanak infinituak ziren. Zer inoen Halesek.
Halesekin egina izan zen konfigurazio infinitu horrek hartu, transformazio baten bidez konfigurazio infinitu horrek kopuru finitu batera mugatu, eta kopuru finitu hori ondiope oso ondixia zanez, ordenagailu batera izahotzen. Frogatu, hemenko konfigurazio finitu honetako bakoitza egiazkoa dela. Eta ordenagailuak esatzen, baietz, egiazkoa zala, eta beraz, hipotesi hori edo teorema hori egiazkoa zala, edo beteten zala. Halesek argitaratuen, edo saiatu zen argitaraketan hau, 1918ko aldizkari baten, eta aldizkarira eroan ebenean bere artikulu hori aldizkarikoak esabatzen, etzoiala onarketara. Zatik ordura arte, etzala onartu ordenagailu bidezko froga bat, eta etziala hasiko orduan ordenagailu bidezko frogak batzen. Baina urte berian, aldizkari horretako mahai editorialak esan duen, kontuz, zatik, ja hasixaku tipo honen ostian, beste frogapen matematiko batzuk etorten, hasi dira hipotesi matematikoak jausten, eta segurazki, hemendik aurrera, onartu inbiako dugu ordenagailu bidez etortixakun frogapen honek. Eta 1918 aurrera, aldizkari matematikoek ordenagailu bidezko teorien frogapenak onartu ikituen. Hori izan zen, hipotesien frogapenen inguruan. Eta hori da azkenean, tekno-optimistek optimista izateko dakoin arrazoitako bat. Baina, hipotesia edo teorien frogapena txamponan alde bat izango zen. Hipotesiak frogatu biharrian, hipotesiak proposatu aldaue, ordenagailuek. Tekno-optimistek esaten duen baietz. Eta esaten duen baietz, modelizazio generatiboa deiketan da kontzeptu baten bueltan. Azken finean, esan dutzueten moduan, guk naturan inguruan gauzak ikasteko dakun moduak, azkenengo 50 urtetatik ona, bi modu dira. Modu bat izango zen, observazio bidez, bidez, esatia lurra ez dela unibertsuan zentrua, observazio bidez lortuan zerbait izan. Eta bestia izango zen, oin arte ezagutzen moduan, simulazio bidez. Baina modelizazio generatiboan sustatzaileek esan dabe hau hirugarren modua da. Ez dela apoia egiten ez observazioan, ez simulazio baten baitan jartzen duzun model horreikan. Baizik eta hartzen jula datu gordinak eta datu gordin batzutatik abiatuta hipotesi batzuk proposatu egiten dutela. Modelizazio generatiboan adibiderik nik esan honeke adierazgarriena izango zen eukitea sarrera moduan A eta B sortako argazki horrek pertsona errealak diala eta modelizazio generatibo bidez lortzia A gehi B multzo horretako pertsonak. Ez dira existitzen. Hau, simplemente, algoritmo batek esan dutzu. Nino ja, A eta B multzo horretako pertsona horrein rasko eta adierazle garrantzitsuenak hartzera, kombina egingo ditut, eta horren bidez sortuko zut hor ikusten dian aurpegi horrek. Eta kuriosuna da, aurpegi horretako bat bestala erreala. Zuzoiaz, ikustezu planetan bizidian pertsona danak, eta ez dozu topauko lakorik. Eta benetan, hau pentsa izan eri bastante moskeantia. Gutxeneko esatiatik. Modelizazio generatiboan dabilen jentiak ez da bakarrik hauin. Jarri dau ordenagailuak musikia egiten, jarri dau ordenagailuak liburuak idazten, jarri dau ordenagailuak sormenian esango gara. Sormenezko gauzak egiten. Eta beste gauza batzun artean, jarri dau ordenagailuak aurrez ezagutzen hipotesien proposamen hori egiten. Ondela, 2 urteko artikulu baten, bi zientzialarik esan egin. Guazen hartzera modelizazio generatibo hori, eta guazen ikustera ia kapaztan galaxien guk ikusten dugun evoluzio horretan dakogun hipotesi desberdinen frogapen batiteko. Edo frogapen hau jarrian esateko, aber, guk ikusten dugun hori nundi datorren. Eta esan egin, gu badakigu, galaxiak pasaien denean dentsitate altu batetik baxu bate eukikera, azkenean galaxia horren koloria aldatu iken dela. Baina ez dakigu galaxia horren koloria zatik aldaketan da.
Guazen jartela algoritmo bat, modelizazio generatibo bidez lan egiten duen algoritmo bat hontan lanian, eta guazen ikustera ia hauts pilaketa batik edo izar sorreran jaitxira bat egoten dalako emuten dan kolore aldaketa hori. Jarri eben modelizazio generatibo hori galaxien evoluzioa ikusten nun ingran famosan, eta ikusen dentsitate baxoetarantz sorturiko galaxia horrek izar sorreran jaitxira bat emuten dala kolore aldaketa. Batek esango hemen. Bueno, hemen egisa esan da, ez da asko esaten doztasunik lehen esan doztasun simulazio horretatik kanpo. Hau izan leke simulazio bat, bai. Bai, baina aldaketa nabarmen badako simulazio batek eta modelizazio generatiboan oinarriputako algoritmo batek. Simulazio batek, lehen esan moduan, nik jarritako modelizazio eta hipotesi batzudako bere baitan. Algoritmo modelizazio generatiboan oinarriputako algoritmo batek ez dako lako ezer. Azten dago, sarrera moduan datu batzuk, datu horrek kombina egiten dago berak guradoen moduan, eta hortik etaratakoa izango da izatez, zuk sistema horren baitan edukiko zuen evoluziorik probablien. Eta kasu honetan, ikusi dagoena eta gero berretsi dena izan da, galaxien evoluzioan emuten den kolore aldaketa hori, izar sorreran jaitxire bat dauelako emuten dela. Eta hala da. Beraz, modelizazio generatiboa zer da? Ordenagailuak sormenerako gai dira, ez dira, eta tekno-optimistentzako arrazoi nagusi bada, ala ez da. Eta azkenengo kontua, izango zen jokuen kontua. Hor daku Garry Kasparov, dala xake jokalari bat, eta daku aldamenean ordenagailu bat Deep Blue izenekua, 1998an Garry Kasparoveri xakeko partida baten basikamente 1.000 binotzen. 1998koa gaur egun bihurtu da partida etiko bat. Zergatik izan zen lehenengo aldisa, gizakian sormena edo gizakitik sortutako joku baten ordenagailu batek gaina hartzen ontzana gizakixari behar. Baina ez da izan alde bakarra. 2012an daku Lee Sedol korearra eta AlphaGo ordenagailu. Eta pasauzan Garry Kasparovekin pasauzan berdina. 5 minutuko partida baten, se akabo. Bukatu da. Eta tipo hori munduko honena zen. Go jolazten. AlphaGo edo Deep Blue zela lortu egin hori. Gai dialako azken finean esateko nik aztertuko dut oin arte egon dian partida danetako jokaldixak, milioika jokaldi diala, nire baitan gordeko ditut, eta Kasparovek edo Sedol batek mugimendu bat iten oztainean, badakin nize mugimendu inbioten gareketako. Karo, zentzu baten esaten, baina hori trampa da. Zertik, azkenian zabiltzen esaten da, txibatoa da kontzula, aldamenian denboranien esaten mugimendu hau edo inbestiai. Posible da, olako ikaste prozesu bat, eukibiarrean beste erabateko ikaste prozesu batekin lortzia. Eta AlphaGoko taldeak esanen, guazen sortzera urrengo generazioako bat, dala AlphaGo Zero, eta honen ikaste prozesua ez da izango AlphaGon ikaste prozesuan moduan. Baizik eta jarriko dugu jolasten bere buruan horreka. Eta guk uste dugunean, aia dela maila jakin batera, jarriko dugu AlphaGokin jolazia eta ikusiko dugu zer pasatzen da. Zer pasau zen? 100 partidatatik 100 irabaziela AlphaGo Zerok. Eta ekipo hori etzan hor geratu, esanen, guazen beste ikaste prozesu bat egin zaiaketara, eta guazen sortzera simplemente Alpha Zero izango zen. Eta Alpha Zerok, AlphaGo Zerori gaienketan xau, AlphaGo Zerok, AlphaGo hori moduan. Beraz, Lee Sedol dala munduko go jokalarerik onena, AlphaGok irabazi xau behari Samur, eta aldiz, daku Alpha Zero
irabazi xauela AlphaGo zirori, dala AlphaGo-ri dekaile irabazten xauen ordenagailu bat. Zeitzen dago honekin. Nunbaiten geratu leike ordenagailuek inan dagoen jamen. Bada mugarik. Jokutan badakigu hona diala. Baina lasterketatan irabaziko dauzko, dantzaitzen, sukaldian, badau sukaldeko robotak. Bueno, tekno-optimistak ikusten da moduan badako jarrazoiak, optimistak izateko bere zentzuan. Ikusten da baina da azkenean ordenagailuak gai diala oinarteko edozer gauza egiteko. Eta saiaketan dabitz edozer gauza horren barruan gerotak gauza gehiago sartzen. Baina beste aldean, badauz teknoerrealistak ere. Eta teknoerrealistak dia pitimat esanen da bainak. Kontu zibili, zatik ez da ordenagailuak lehen esan du moduan paradigma zientifizista eta teknokrata baten sartzen diala. Ez. Ez gauz horrekin interesauta. Bai gauz interesauta esaten, ordenagailuak ez diala danerako gai. Badauzela gauza batzuk, ordenagailuak ez diana gai iteko. Eta horretarako, teknoerrealisten artean, eta batez be, zientzia konputazionaleko zientziagarien artean, iken dagoena da, ordenagailu batek edo gutako edozeinek ebatzia dauen problema baten konplexutasun edo zailtasun maila neurtu. Hori posible daite. Zientzian denbora danean iken gabitz kuantifikazioan. Bai? Zailtasuna kuantifikaitzea posible da. Orduan, zailtasuna kuantifikazio zientifikoari dekenaxako konplexutasuna. Konplexutasuna esan, edo zailtasuna esan, gauza berdina da. Gauza bat, konplexua da esatia, adibide moduan zer izango zen. Izango zen guretako sudoku bat ebaztia. Sudoku bat baketzu ezer den, ez? Izango zen olako panel bat, eta nik esaten dutzuet ebatzi hori, horreati dago denbora pasan artean, ez? Denboria pasabiozulako hori ebazte. Zer izango zen, adibidez, lan edo konplexutasun maila errazeko zerbait. Esatia, ez. Hori biharrean, guazen ikustera, sudoku hori ongi ebatzitza dauen edo ez. Nik emonten zut ebatzitzako sudoku bat, eta zuk inbiozun bakarra zer da. Inbiozun hilara eta zutabe bakoitzian, eta gero lauki bakoitzian, batetik bederatzirako zenbakisak errepikatu barik dauzela ikusi. Ez dozu beste ezaren bihar. Beraz, hemen, bateren paso bat dago 2 ordu sudoku bat ebazten, baina nik 30 segundutik gora ez dut gurako sudoku hori ondo dagoela berresten. Honek, zentzu konputazionalean ez dako zentzu askorik, ze badauz sudoku bat ebaztia era samurrian lortzen dagoen algoritmoak. Baina ikusten duzu azkenian, zentzu konplexua eta zentzu erraza gauza desberdina dira. Konputazionalki, honek badako bere traduzioa bai. Errazak, esan dixakoi, P problemak dira. Eta P hori dator, inglesezko polynomial time izena dakon kontzeptu batetik. Esan gura duena da, nik emoten dut gurosun baliabide danak, konputazionalki, lehen esan duen fugaku superordenagailu hori, eta ordenagailu horrek denbora tarte jakin baten 5 minutu, 10 minutu edo 4 urte ebatziko dutzu buruketa du. Horren adibide samurrena da esatia zenbaki bat lehena dan edo ez. Hau da, bere buruaz eta bat zenbakiaz bakarrik zatitulikela ondarrik egun barik. Hori sartzen dugu algoritmo baten, algoritmo horrek esango duzku edo lehena dan edo ez dan. Eta esango duzku hori denbora tarte jakin baten. Hori izango zen, problema bat edo guretzako problema erraz bat. Baina, badauz, konplexuak edo zailak dian problemak. Eta problema horrek izango zian, ordenagailu batek ebatzi ezin joan problemak denbora tarte jakin baten. Holako problema bat, izango zen, klik problema diketan dena. Klik bat, zuek azkenian Facebook, Instagram eta holokak erabiliko zuela pentsatzen dut. Zuek eukiko zuen zentzu hortan lagun edo jarraitzaile jakin batzuk,
eta zueri jarraituko zuen beste pertsona batzuk. Beraz, hor sortzen dira sare batzuk esangoek. Klik bat da azkenian sare bat zeinetan nodo danak, edo kasu honetan erabiltzaile danak, beste nodo danakin lotuta dauzen. Bai? Eta hemengo hau, 3 nodoko klik bat, sartu dike handixagoan beste sare bat. Eta nik sare bat dakotenean galderakin eike. Esan ike, sare bat eukitea badau 5 nodoko klikik eta 10-rekorik. Problema hori ebaztia, ez da ordenagailu bat problema hori ebatzeko dutzenek, momentu honetan. 10-rekoa izan leke, 5-ekoa izan leke. Emutexatzu 500 nodoko klik bat, topaikeko konsigna bat, fugako superordenagailuari, eta ez dutzu ebatzeko. Sartuko algoritmoan, pasauko dut denbora pila hortan, eta esan gotzu, ondiok ez dago erantzuna. Ez dut konfigurazioanak konproba. Ez dakot algoritmo bat nahiko efizientia esateko bai edo ez da. Baina, nik emuten motzut sare bat eta sare hortako konexioanak eta esaten motzut sare hau klik bat da, hori ikia da sudoku bat ondo edo gaizki ebatzik dagoen berrestia moduan. Buruketa samorra. Guzti honetatik, P eta NP problemen honetatik zerretara behiken. Lehen ezabatzuetena. Azkenian, ordenagailu klasikoek behintzat, eta hau ordenagailu klasikoen dagoen jako zailkapen bada, ez dagoia buruketa danak ebazten. Badauz muga batzuk, eta badauz problema batzuk zeinentzako ordenagailu honek esan duzuen, nik botere konputazional gurosun dan eukiko dut, baina ena izkai zuri erantzun bat emoteko momentu honetan. Hori ordenagailu klasikoetan. Gaur egun ordenagailu kuantikoa badako. Eta P eta NP problemak dia moduan, ordenagailu kuantikoendako beste kategoria badau, dala BQP problemak. Berdinera doia. Da, soilik esatia ordenagailu kuantikoen zailtasun edo konplexutasun maila neurketako beste kategoria bat. Beraz, galdera nabarmena, eta teknorealistek esaten dauen galdera nabarmena, da ondoreko zailkapena eukita, hau da, NP problemen gainean BQP horrek egongo zian, eta BQP problemen gainean P horrek egongo zian, P berdin NP izango da, hau da, gaur egon ordenagailu klasiko batek ebatzi ezin jauen problema horrek danak, momentu baten ebatzi halko ditugu, baldin eta lehengo murren lege hori ikusita gure botere konputazionala handiketan jarraiketan badugu, algoritmo efiziente bat lortzen badugu, NP problema horrek danak P problemen barruan sartuko dira, eta momentu jakin baten ebasteko gai izango gara. Zientzialarisek ez daue galdera horrendako frogapenik topadu, baina nahiko garbidakoi P eta NP ez diala berdinak. Hau da, independenteki nik ze botere konputazional dakoten, enaizela gai izango, momentu batetik aurrera, problema jakin batzuk ebasteko. Eta bigarren galderia izango zen, BQP, berdin NP da, zertik gaur egun ordenagailu kuantiko batzuk gai izan dira ordenagailu klasikoantzako NP moduan klasifikautako problema batzuk ebasteko. Hau da, ordenagailu kuantikoak bai dira ordenagailu klasikoa baino hobiak buruketa batzuk ebasteko. Izatez, ordenagailu klasiko batek ezin jauen ebatzi problema batzuk, ordenagailu kuantikoak ebatzi do. Baina, artean be, badauz problema batzuk, zeintzundako ordenagailu kuantikoek ez dakon erantzunik. Eta beraz, P berdin NP probleman baliokide izango zen. BQP berdin NP da. Horre, zientzialarisek esan daue, ez diala berdinak izango. Hau da, ordenagailu kuantikoak garatu alaz bat, horbe botere konputazionalak gora joango da, baina aiauko dala momentu bat, zinetan ez garen gai izango ordenagailu kuantiko bidez, buruketa batzuri eta problema batzuri erantzuna emateko. Eta hau da, bikin bat, teknorealisten o teknooptimisten kontra dakoin argudio nagusitako bat.
Esatia, badauz problema batzuk, zinentzako ordenagailunik ez dutzen erantzunik enduko. Hori izango zen, lehenengo ikuspuntua. Zergatik enuten da hori? Zentzu baten, eta Judea Per dela adimen artifizialian sustatzaile eta zientzialari nagusitako bat, berak esaten dagoenez, lengoaia matematikoa simetrikoa da. Alde batera eta bestera doia. Hau da, nik isa berdin i dala esaten dutenean, nabil esaten era berdian i berdin isa dala. Baina egunerokotasunean gauzak ez direla. Nik gauza batekiko ezagutza dakotenean, ez dago esan gura gauza horren bueltan dabitzen danerikiko ezagutza dakotela. Edo bestera batera esan da. Efektu batek gauza asko kialdau, eta gauza batek efektu asko sortu aldau. Eta askotan, guk egunerokotasunean erabiltzen dugun edo egiten dugun harremanak ez dira barren zuzenak. Lengoaia matematikoa oso zuzena, oso simetrikoa. Eta ordenagailuak dauz programauta zentzu horretan pentsatzeko. Baina zentzu horretatik kanpora ateratzen dituzunean, gauzak ez dira horren ondo faten. Eta P berdin NP edo PQP berdin NP problema horrein atzian dauen zailtasunetako bat, izaneke lengoaia matematikoa olakoa izatea. Zertik, azken finean, lehen esan dugu, xake edo go partida baten, ordenagailu batek informazio dana dako. Informazio osua. Ikusten dago bere tablerua zeinan, ikusten dago zure tablerua zeinan. Baina bizitza realean gauzak ez dira. Eta hori ez gara gai izan oinarte ordenagailu baten baitan programaiteko. Eta segurazki ez gara izango gai ordenagailu baten baitan programaiteko hori. Hau da, ordenagailu baten baitan ezingo gara fan kausa-efektu paradigma horretatik haratago, eta segurazki probabilismoan paradigmatik haratago ezingo gara fan. Eta horrek muga batzuk jartzen ditu. Muga horrek tekno-optimisten lehen egun dutzuten adibidean baitan, badauz kontra-adibidean bai. Esan dutzuen, Thomas Halesek bere momentuan hipotesi matematikoak frogatuen konputazio bidez. Eskuman dagoatzuena, Konstantin Telemann, matematikari bat baita, behar esaten dago. Bale, ados. Baina kontuan izan azkenean, teorema hori frogauzala, eukalako kasu kopuru jakin bat frogaketako, eta ordenagailu bat inja dau kasu kopuru horri danak frogaketara. Badauz matematikako esparru batzuk, zinetan hipotesi matematikoak ez dian oinarriketan, ez dakizen bat kasu frogaketan. Ez da hori helburua. Helburua da, tresna matematiko barri batzuk sortu behar dituzula, gauza horri frogatu alizateko. Eta hori ordenagailu batek ez dut zuitzen. Lehen jarri dugun modelizazioan generatiboan berdina. Zentzu baten berdina pasaitzen da. Modelizazio generatiboan, eta lehen erakutzi dut zueten, argazki irreal horren kasuan, azkenean algoritmo batek egiten dagoena da. Argazki bakoitza, zuke mutexatzen sarrera argazki bakoitza, bere oinarrezko zatikan zatitu, eta hemen berez burura ekartzen dutzuet, zatitu eta diskretizazio hitzak dakoin harreman elkarrekin, zati diskretizazio erabildugu simulazioetan, zatitu erabildugu modelizazio generatiboan, ikusten duzuet bixak azkenean fundamentu eta oinarri bera dakoia. Eta modelizazio generatibo batek egiten dagoena da, behin zatitu dakola, kombinazio desberdin asko, eta kombinazio desberdin horretatik, zuk edo programatzaile egun xauen probabilitate kontzeptu baten bueltan, probablienak dian argazki edo galaxia edo musika soinu edo kuadro edo liburuak atara. Baina bere baitan sormenik ordenagailu batek ez dako. Ordenagailu bateko kalkulurako kapazitatea, baina sormena bere baitan ez. Eta jokutan berdina. Garri Kasparovena edo Lizidorena esan dutzuet. Hori azkenean da informazio osua edo absolutuan paradigma baitan dabitzen ordenagailuak dakon kapazitatea.
Eskuman jarri dutzuet Tinguyen, hau filosofoa da. Eta berak dako oso kontzepzio polita jokuen inguruan. Esanen dago, joku danak ez dira xake edo go jokuen moduan. Dauz bi eratako jokuak. Dauz lorpen jokuak esanen dianak, eta dauz esfortzu jokuak esanen dianak. Eta hori ez da joku bat zelakoa dan, edo beste bat zelakoa dan, baizik eta jokalarixak joku horrekiko dakon jarrera zelakoa da. Ni lasterketa batera baldin manoia, eta ni iberilarixa izan nahi urte askuan zia, zu zoia zen irabaztera eta punta. Eta ez bazan aldamenekoari izan zure buruari. Eta ez bazen irabazten, obronkia zeukan, o zure buruak niazarrakan zen. Olako joku bat, eta igeriketa edo beste edozein jokua da, kirolak jokua dira, ez lorpen joku moduan ulertu baik. Esanek, ni honan nator irabaztera. Eta askotan, oso zaila iken da joku kontzeptu horretatik kanpo beraketan dan beste joku kontzeptua lortzia. Baina, esfortzu jokuak badauz. Twisterian jolastu duzu ezekula? Zein joa Twisterian irabaztera? Ina. Twisterian gauza politia da faiaikia. Eta jaustia, eta jauste masara 4 pertsonan gainean hobetu. Edo kinituan zeinekin jabamen. Zein joa kinituan irabaztera? Inor. Kinituan importabena ez da irabaztia. Da moskorketia. Eta moskorketa horren barruan, sartzen dana da, nik jokuan fallau inbiotela horra jaiteko, ondo pasaiteko. Giza agentzia badakot, ez noia bakarrik irabaztena. Vale? Beraz, xake jokuak, edo Twisteren moduko jokuak, Tinguienen arabera, ez dira oinarri berian fundamenteik. Gu oso injagauz lehenengo jokutan jolastera. Baina oso injagauz bebai, bigarrenetan jolastera, naiz eta guk ez jakin. Jarri ordenagailu bat Twisteren jolastera. Zelan. Ordenagailu horrek ikin dakixen bakarra da, Twistera jan irabaztera. Edo kinitora. Eta arabia badau, denpora danean, daduan, sei bat, sekula ez erateko, zate izuke muixatzun kosindia da, ezin jauela eran, ez da erango sekula. Eta ondo pasako zein nolako ordenagailu bat egin jolazian? Ez. Inok. Vale? Hor dau diferentzia. Eta diferentzia oso nabarmena da. Zatik, esaten gabitzena da, hori posible izateko ordenagailu bateri emunbiako gotzala faiaiteko aukeria. Baten batek emungotzen ordenagailu bateri faiaiteko aukeria? Zetako? Esto es guabixo zetako? Edo, nik esaten dutzuet, urrikoan tren baten igote zainean, tren horretako zentralitia faiaiteko ina dauela, vamos a ir, hemen de sumarra gara siquiera. Ni de palo. Ni bez. Ikusten duzuen doan diferentzia, ez? Eta ikusten duzuen teknorealistak zer esan da bintazatik esan da hori. Teknorealistak esan da bueltan, ikusten gabitzen da azkenean paradigma zientifikoan erorketa bat duela. Eta paradigma zientifikoak oinartekoen fundamentazio horretan, fundamentazio horretako oinarri ezberdinak jausten dabitzela gaurra. Lehenengo jauzi dena, ordenagailuekin izan da determinismoa. Hau da, esatia, kausa-efektu horren baitan, hau pasaiken bada gaur, bixak beste hau pasauko. Eta hori da Newtonetik, edo Newtonetik igualez, baina oin ezagutzen noiztik gaur arte dakon paradigma bat. Newtonek bakitzu ez erretaren, ez dut uste zuen amnesia inbesteraino gaiekin danik. F berdin M bidera esaten badutzuet, bakitzu ez erdan. Bere 3 lege famatuak eta 3 lege horreik baldin badakizkit, aurrera noia eta punto. Bada gauza bat Newtoneatik ez dena esaten. Newtonek etzeben uste dana deterministia esanik. Izatez, esaten hemen
gauzak determinista izateko arrazoi nagusitako bat, zala jainkua sartzen zala bere momentuan gauzak determinista ikera. Oso fede gartxoukan, edo Galileo eta Giordano Bruno eta holago jenti ezauketan erako akaso bilur pikimatukan Elizian kontrafateko, baina egisa da, beak bere teoria dinamikoa ekara ostian, hasi zanean, planeten orbitak eta kalkulaiten esan ebela. Nien naiz gaiago kalkulaiteko, baina ikusita hemen unibertsuan gauzak ez diala desmadraiten, esango dutena da, naiz eta kalkulaiteko gai ez izan, hau dana harmonikoa izatean arrazoitako bat dala jainkua sartzen dala ona, eta jainkuak bere momentuan gauzak bere lekuan jartzen zula eta punto. Bere ostean, Aleusan Laplace, frantziar bat. Eta behar esan dena izan zen, Newtonena tonto pixaba. Ez dako jainkoan biharreko horretarako. Segurazki ez dugu jakingo aldagai danak zeintzu dian. Baina baldin balenek isen, gai izango ginen dana kalkula hobel izateko. Eta mundua guztiz deterministia izango zen. Baina Newtonen legiakin soilik nahikoa dakogu esateko zer pasauidan pixar, hemendik 500 urtera edo hemendik 1000 urtetara. Eta hori da azkenean Laplacek esan hemen adimen zabal edo Laplacen deabro hori. Da adimen bat, zeinek dakixen unibertsoko partikula danek uneoro dakoen posizio eta abiadura. Eta holako deabro batek, eukikoen gaitasuna esateko partikula bakoitza nora mobiu bida, zer ingo dauen, eta beraz unibertsua zela portoko. Gaur egun paradigma hortan gauz, ondiok. Laplacek esan hemen hori, guk sinistu ingeben, eta ondiok gaur egungo ordenagailuen paradigma hontan gabitz esaten ordenagailuak gai diala edo zerritzeko. Hori da jauzten da bilena. Gabitz esaten, azken finean, adimen zabal hori edo Laplacen deabro hori segurazki ez dala benetakoa. Ez dala posible olako zerbait lortzia. Eta bere implikazioa badako, esan dugu, jokutan kontzepzio desberdina dauz. Pentsaiten duguneran kontzepzio desberdina dauz. Laplacen deabro horren bueltan sortu da baita esan dena pentsamendu edo erabaki hartze arrazionala zer da. Hau da, ni hemendik fanbiar banaiz aireportura, nik nire buruari esan desat. Jaiki zilatik, jantzi, txaketia, fan kanpora, hartu taxi bat edo kotxe bat, fan aireportura, hartu egazkin bat. Eta hori, esan da, erabaki hartze arrazional badala bere baitan. Mia ordenagailu batek ez dagoela pentsaiten. Ordenagailu bateri esan bisatzuna da, mobiu, ez dakit, elektroi hau beste posizio ontara, esku hau beste ontara mobiteko. Gero, mobiu beste elektroi hau ona, hankia mobializateko. Eta horako milioika operazioen ostian, robot batek lortuko dau jaiki, txaketia jantzi eta kanpora fatia. Baina zuk etxatzo instrukzio moduan emuten jaiki zilatek, edo hartu taxi bat, edo aireportu haiekin zarenean bajau. Erabaki hartze arrazionala, gaizki ulertutako batez, ez da Laplacen paradigma hortan sartzen den betiereko ezagutza baten bueltan emuten den pentsakera bat. Da, pentsamode abstraktu bat. Eta ez gara gai izan, oinarte, ordenagailutan pentsamode abstraktu hori sartu izateko. Dara dela, hemen erakutze duten Stuart Russellek, eta bera, adimen artifizialeko zientzialaria da, esaten dau, bagabitzela aurrerapenak itzen hortan. Eta esaten dau, zentzu baten, posible izan dikela, hemendik urte batzutara, pentsamode abstraktua programazio bidez lortzia. Bere kezkia ez da hori. Bere kezkia da. Eta lortzen badugu, zer? Zer pasaiten da, azten badia ordenagailuak abstraktuki pentsaiken. Zein jaurrek ekarriko dauen arazo nagusixena. Bere esanetan, arazo nagusixena izango da, ez xake partia baten edo gol partia baten irabaziko eskula independientemente. Baizik eta azten badia guk sartu xamen programazio horreik bir programaitzen, ze
abstraktuki pentsaiten dagoen makina batek bere barneko zirkuiteria anabe aldatu alda, birprogramatu alda. Eta birprogramatu alba da, zeinek esaten doz niri ez dala sortuko adibidez nik programa duten baliotatik kanpo darabilen makina bat. Zeinek esaten doz ez dala sortuko makina hitzaile bat adibidez. Edo gezurrak esaten duen makina bat. Russellen kezkia da, azken finean, balore merkatua. Eta adimen artifizialian oso aurrera egiten badugu eta kontu honetan pentsau barik, aiako gara puntu batera, zeinetan pelikula askotan agerketan da moduan, makinek pentsauko aldagoia guretatik aratago. Eta ez dakik ikusi osoen Ex Machina pelikulia. Baina Ex Machina pelikulako argumentu eta trama dana honen bueltan bide. Noiz ikusten da Ex Machinako, eta spoiler txortingo dutzu ez badakotzeko zita. Noiz ikusten da Ex Machinako robot horrek adimen artifiziala bere baitan lortu dago. Gezurra esateko kapasania. Bere kabuz pentsau da, bere kabuz ikusi dago zela engainau parian dakon gizakisa eta bere kabuz urtensako gezur bat esatia. Hori pasaiten danean, zer? Hori da galderia. Eta determinismoan amaierak dakarren auzitako bat, hori da. Abstraktuan pentsaikiak dakarren auzitako bat, hori da. Eta adimen artifiziala termino horretan pentsaraztiak dakarren konsekuentziatako bat, hori da. Determinismoan amaiera ez da jauzian oinarritzako bakarra. Horrekin batera dago kausalitateren auzi hori, eta oso lotuta dagoena. Hor jarri dutzuet, bi karaktere, Andoni eta Begoña, batez be A eta B izkisak inazten dialako eman izenak. Baina, demagun, momentu jakin baten jarten diala afaitzen, edo afaixaitzen, Andoni erreitzen da, diarba botaten da, Begoña sustau egiten da, platoa jausten txako eta platoa puskatu egiten da. Ak, B sortu hau esamik. Beste bideo posible da? Bariaz. Jauzi itxako Begoñari platerra, Andoni sustau egiten, eta errein ja. Bek asortu da. Gure egunerokotasunean hau posible da. Eta ikusten dugu baigoikoa eta baigoikoa zela pasau batean. Baina fizikoki, Newtonen legian arabera ez edo A edo B pasaikia, edo goikua edo bekua, Newtonen legian baitan kodifikatu dagoen zeo zer da izatez. Edo Laplacen paradigma horri jarraituz behintzat. Gauzia da, gaur egun, mekanika kuantikoan dabitzen zientzialariak gai izan diela, interruptore kuantiko diketan xakoen gailu batzuk sortzen eta ikusten mundu kuantikoan ak B sortu edo bek A sortu bisak diala posible. Eta bisa datozela bat mekanika kuantikoak esan dozkun lege horrekin. Mekanika kuantikoko legeak ez dia Newtonen legeen mokuak. Ez dia lege finko batzuk, lege probabilistiko batzu dira. Eta posible da hor kausalitatea be alde batera jareak izatea. Mundu kuantikoa lotzen dugu normalean oso gauza txikinekin. Baina nik uste dut ekaina ez bazan ustailan agertu zen artikulo zientifiko baten, bi talde independentek lortu daue silikatozko nanopartikula bat egoera kuantikoan jartia. Nanopartikula bat gure egunerokotasuneko metrikan oso partikula txikina da, baina dimensio kuantikotan erraldoia. Eta hau posible baldin bada, zeinek esan dozku hau ezin jula eskala hau dimensio handitxaura. Zeinek esan dozku hori hemendik 5 urtetara ez dara izango gure gorputzan tamainako materia kopuru bat. Eta gure gorputzan tamainako materia kopuru baldin bada, eta kuantikako legien arabera funtziono behar badago,
nun geraketan da kausalitatea. Bukatu da kausalitatea. Paradigma zientifikoan beste eroarketa bat. Hirugarren bat, izango zen dedukzio-indukzio binomioaren iraulketa hori. Eta hau, lehen komentatu duten simulazio eta algoritmoakin oso lotuta daude bai. Oin arte, gauz osoen ja, teoriatik esperimentazioa faten dedukzio bidez. Eta esaten, niri teoria batek esanen doztena, ikusten dut horren konsekuentzia zentzu dian, eta esperimentalki ikusten iket ia horri beteten dian edo ez dian beteten. Goiki beramea. Bestera batera, esperimenta egin dutenean, ikusten iket teoria hori egiazkoa dan edo ez dan, eta indukzio bidez, beti beramea. Baina simulazio eta algoritmoak sartzen dutenean, esan dugu, simulazioetan zer da erreala? Teoria, esperimentazioa, simulazioetan sartu den modelo hori, eta beste aldean, algoritmotan, horren kaxa beltzak dianak, algoritmo bate barrutik zer egiten da. Gaur egun, esaten da bainez, adimen artifizialeko zientzialarisek, algoritmo askok eta askok, eurantzako kaxa baltzak dianak, martxan jarri eta denbora batera gaidia euren barruko funtzionamendu hori aldatu izateko. Eta beraz, ez dakigu algoritmo hori igortzen dabilen datuak, dian guk sarreran programa dugun kodigo horretatik datozen datuak, ala berak sortu dauen zerbaitetik datozen datuak. Eta nik hori interpretatu behar badot termino errealistetan, ze ezagutzen nabil lortzen algoritmo horretatik errealitatean inguruan. Ez da teoria, ez da esperimentazioa. Zela lortzen dut ezagutza hori, eta zela ulertu diot ezagutza hori. Ikustu duzuen nun dagoen arazoa hori, ezta? Eta ikustu duzuen nun dagoen paradigma zientifikoan beste erorketa bat. Hori izango zen hirugarren erorketa. Erorketa horri aurriteko badauz teoria desberdinak proposaketan dabiltzen pertsonak. Txara Marleto izango da ziur, eta horretik jarri dut galdera ikurra bat, baina izango da nire adineko zientzialari bat, fizikarisa da. Eta sortu dagoena izan da, edo sortzen da bilena, zatik liburua oindala 3 hilabete urten zan asko jota, da constructor theory, ez atexakon termino bat, edo teoria bat, kasu honetan. Eta teoria horrek esanen dagoena da, uste dugu oinarteko eta Newton erdia datorren ikuspegi zientifiko hori ez dela zuzena. Zergatik esatitu gauzak ez dian esan behar moduan. Gauzak beste era batera esan dira. Izatez, gainera, azkenengo 3 mendetan gabitz fenomeno fizikotanak era berian azaldu gura eta azaldu nahian, eta ikusten duguna da horrek ez dauela gehiago fruiturik emoten. Marreto esan duguna da, erabiliako gaela bi kontzeptu. Alde batetik faktualak, hau da, beharrezkoak edo egisak dian gauzak, hau aurki bada, zuk txamarra gorri xadakotzu, zuratzeko maskarillako jantzik. Faktualak. Baina bestatetik eukiko den kontrafaktualak. Diala posible edo ezinezko dian gauzak. Kontrafaktualak eguneroko zientzian badauz. Esatia energia ez dela ez sortzen, ez desagertzen, baizik eta eraldatu egiten dela kontrafaktual bada. Da esatia energia sortzia ezinezkoa da. Ezinezkotasuneko terminotan adierazitako lege bat izango zen hori. Bai? Termino horretako esaldixak eta perpausak badauz, baina zientzia oinarrixan ez da horrekoa. Eta Marletok esaten dagoena da, zientzia termino horretan jarten badugu, askoz ulergarrixagoa izango dela, zatik esaten dozkuna da azkenian zientzia noraino jauleiken eta zen muga ezin jauen gaindik. Eta horretako, bere esanetan, kontrafaktualen boteria zer izan behar zen. Ezagutzutena. Beharrezko ezinbestekoak, egongo paradigma zientifikoa, posible da ezinezkoak, argiaren abiadura izango zen beste bat, energia kontserbazioa, 3. bat. Eta honek, ahalbidetuko euskula azken finean azalpen modu berri batzuk lortzia. Baina beti be,
eta hori da Marletok esan dagoena eta bere puntu garrantzitsua, zientziari bere mugak jarriz. Eta esan ez, zientzia noraino aiauleiken eta noraino ezin daiken aiau. Marleton kontrafaktualetako bat, bere ezagunena, da esatea informazioa finitua dela. Lehen esan batzueten Laplacenakin zer ikusi xerako. Laplace iaulin badugu eta esaten badugu informazio dan eukikia ez dela posible, hau da Laplacen deabru hori izatez dela gure abstrakzio bat, Marletok esatea informazioa finitua dela guzti zentzuzko zerbait da. Bisa baliokideak izango zian. Marletok inoen bakarra izan da hori lege baten moduan jarri. Ezinezkotasun lege baten moduan. Bai? Eta ezinezkotasun lege horrek badako bere bi ondorixo esangoek. Batetik edukiko duen denbora eza eta intuizionismoa, oin azaldu gotzutela zeinan, eta bestetik bayesianismoa edo sinesmenen kuantifikazio zientifikoa. Eta horrek bisak izango zian, gaur egungo paradigma zientifikoari bere azken bi oinarrixak kentzen xauin teorixak. Alde batetik, denbora eza eta intuizionismoa. Informazioaren kontrafaktuala, informazioa finitua da, esan dut moduan, erlatibitatearen teoria eta mekanika kuantikoa. Horrik izango zian azken finean gaur egundakun bi oinarrezko teoriak. Erlatibitateen teoria badakitzue Einsteinetik datorren zerbait dela, mekanika kuantikoa badakitzue 20. mendean sortu den zerbait dela. Zertan desberdinketan dira pixak? Funtsian, erlatibitatearen teoriak esaten dagoena da, Einsteinetik jarraituz, ez dagoela ez iraganik, ez orainik, ez etorkizunik. Denbora parametro hori, oinarrezko legetan, ez da nagerketan zerbait dela. Eta horregatik esanen dago, erlatibua, behar esan dago, erlatibitate hori, denboran erlatibotasuna agerketako da. Bai? Beraz, Einsteinen teoria horretan, denbora guk sortutako konstrukto bat izango zen, eta erlatiboan zerbait izango zen. Aldiz, mekanika kuantikoak ez da hori esaten. Mekanika kuantikoak esaten dagoena da, ez, gaizki zabitz. Mekanika kuantikoan ikusten duguna da, kausa eta efektuak oso zehaztuta dauzen gauza batzu dira. Denbora, ez dela Einsteinek esanen dauen moduan guk sortutako zerbait, baizik eta oso zehatzadan zerbait dela eta neurtu ingeiken zerbait dela. Neurketa bat inaurretik munduan egoera erabatekoa da, neurketa batin ostian munduan egoera hori aldatu ina eta beste erabatera ulertu biako dugu. Beraz, denbora parametroa hor da. Baten dakogu denboriak dakola ezaugarri osoa jakin batzuk, bestien dakogu denboriak izan osala abstraktua edo guk sortutako zerbait dela. Eta azken aldizan, azkenengo lau urtetan, eskuman ikusten zuen Nicolas Gisin fizikarisak eta da lau artikulu esaten. Zuek konturatu zarei, Einstein eta mekanika kuantikoan artean dauen denbora kontzeptu desberdin hori uztartu leikela baldin eta ulerketan badugu Marletok esanen dagoen arabera informazio hori finitua dela. Pentsaien badugu informazio finitua dela eta sortzen badugu teoria bat horren bueltan, denboran bin kontzeptu horrek baliokidea bihurketan dira. Eta teoria hori ez donik sortu, baizik eta oin dela 100 urte Brouwerrek sortutako matematika intuizionestan barruan sartuta duen kontzeptua. Brouwerrek azken finean esatenena da, gu oso gauz esatera pixen bakixak adibidez, dakola 3,146 eta infinitu digitu atzetik. Baina infinitu digitu eta informazio infinitua esatea berdina da. Eta esaten badugu informazioa infinitua ezin dela izan, baizik eta finitua izan bidala, matematikoki zenbakixak be ezingo litzake infinituak izan. Eta Brouwerrek esan dauna eta bere teoria matematiko dana horretan daudean. Hartu adibidez, 0,4 zenbaki hori. Horren mugaz izango zen, bat biren, 0,5.
izatez bai, izatez, baldin eta sekuentzia horrek infinitu bedatzi baldin badako atzetik. Baina momentu jakin baten zazpiko bat agerketan bada, adibidez, ja ez da barixo. Hori historia bat birenera eta nik horren atzetik jarri hartu dut infinitu behatzi. Hori ja ez da bat biren. Eta Brouwerrek bere momentuan esan. Honek ez dago zentzurik. Ez dago zentzurik, zatik nik infinitu kontzeptu hori ezin nire buruan sartu. Zenbakixak beti dira finituak. Espazioko puntuak beti dira finituak. Denbora beti da finitua. Eta naiz eta guk gure buruan pentsau denbora eta puntuak eta espazioko edozein gune infinitua dela, benetan ez da horra. Eta Einsteinen erlatibitatearen teoria dator pentsaiketik hola dela. Baina gai baldin naiz teoria matematikoak eraikiteko termino honen bueltan, eta gai banaiz esateko 0,4 behatzi, bat birenera gerturagetanan galdera hori ez dela ez egiazkoa, ez gezurrezkoa, baizik eta zentzurik ez dakon galdera badala, hor, lehen esalatzueten bi denboran kontzeptu horrek ustartu iken dira. Eta hori da azkenean Giesinekin jauena azken urtetako bere 4 artikulu horretan. Beraz, denbora eza alde batetik eta intuizionismoa bestetik izango zian gaur egungo paradigma zientifikoari egundako beste kolpe bat. Eta azkena, lehen ezagutzuten moduan, izango zen bayesianismoa. Eta bayesianismoak be, izango daike harreman askoakola informazioan kontrafaktual horrekin. Bayes izan zen 18. mendeko matematikari eta hau kuriosu da, klerikoa zen. Orduan, jente hau izaten zen batez beha ditua eta ezixa eta irakurri jabuena, eta behar sortu behar bayesianismo moduan ezagutzen teoria. Eta teoria horrek, azken finean, bi zatikan banaketan ditu gaur egun probabilitatearen inguruan dakun ikuspegiak. Batetik egongo zian frekuentistak, eta bestetik egongo zian bayesianistak. Eta ezberdintasuna oso xumia da. Hartu adibidez, txampon baten jaurtiketa. Zer urtengo da? Edo arpegisa, edo guztana, ez adendana. Eta nik hori, behin eta berriz errepikaketan bot, zenbat adez urtenako esatu arpegisa. 150. Eta beste arpegisa, beste 150. Kontzeptu horren bueltan, sortu da teoria probabilistiko oso bat. Baina, zuek adibidez baten zainean apustu etxe batera, apustu etxetara jaten mazarai, apustu bat itera, urrengo Realan partiduan, Realak zerringoan aposteikina, termino horrekan aposteikin duzue. Hau da, azken astedukarako Realan eta Betisan arteko partidua zenbat aldiz errepikatu bat dut, txampon baten jaurtiketa baten moduan. ezin jot. Errepika ezin da. Beraz, Bayesek esaten dagoena da, ze zentzutan gure egunerokotasunean dakogun sinesmen horrek kuantifikagarria dira. Zatik, ezin jautezan edo zerren bueltan 180ko probabilidadeakot azertaiteko, baldin eta behin bakarrekin diagot ekintza hori. Eta bizitzan denbora danean nabil behin ingoten gauzak itzen. Bayesek esaten dagoena da, ez. Guk iken duguna da, gure sinesmena iri probabilidade jakin batzuk emon, eta horren bueltan sortzen dugu gure bizitzia. Baina, para nada, ez dugu itzen frekuentistak iken dagoena. Ez dugu gure eguneroko bizitzako ekintzak infinitu aldiz errepikaketan ikusteko ze probabilidadakun erabatera edo bestera urteteko. Iken duguna da, gure sinesmenak zenabait kuantifikau. Eta Bayesen teoria hori da sinesmenak kuantifikaileko modu bat. Punto. Eta ondo dago hori jakitia, esatik egunerokotasunean iken dugu, eta zientzian bet iken dugu zerbait da, sinesmenak kuantifikailea. Nun ikusi zan hau oso garbi. Hau ikusi zan oso garbi Munitzeko kongresuen 2015. Munitzeko kongresuak, eukien azkenean,
zientziaren oinarrien inguruko eztabaida bat. Eta kongresu hori deitu zen batez be bi zientzialarik esan ebeiako. Kontuz, zatik azken urtetan gabitz ez empirikoak edo demostragarriak ez dian teoria asko ekarten eta egiazkoak izango hasien moduan hartzen. Eta ezin badugu demostratu egiazkoak ala gezurrezkoak diala, zela esan gike zientzia egiten gabitzela, bere baita. Eta problemia nengo da. Problemia da eskala batzutatik gora edo eskala batzutatik bera ez dakogula evidentzia empirikorik lortzeko aukerarik. Giza eskalatan ez dago arazorik. Eskala kosmikotan normalian bez. Hemendik astebetera botatzen daue James Webb beste teleskopio bat, segurazki aiauko dala hor ikusten duzuen evidentzia esan muga hori pixkatxo bat zabalketara. Eskala handitzen, hemen esan dut. Baina poko más, Multibertsoan inguruko teoriak ez dira demostragarriak. Ezin dira demostratu, zatik horrek esan durako eben, nik gaur egun ezagutan dugun unibertsoan mugaz haratago dauen zerbait ikusteko gai izan naizela. Baina unibertsoan mugaz haratago dauen argi hori niri zela jau gizat. Ezinezkoa da. Eta beraz, nik esan duten momentuan multibertso bat dauzela, nabil ez empirikoa dan teoria bat aurreraketan eta esaten hori egiazkoa dela. Jakinik hori ezingo dutela demostratu. Beste aldian berdinarako, eskala txikitara jaten bagara, eskala atomikotan ez dakugu arazorik, LHC hau da Suitzan dauen hadroien talkagailu hori ikusten dela partikula subatomikoak zer egiten dauen, baina kordan teoria bilioika eskala txikina badan zerbaitetan oinarriketan da. Eta hori ikusteko benetan egiazkoan edo ez, Suitzako talkagailu horrek eukibiako duen gure galaxian tamaina. Zati bestela, energia horrek lortzia, hain eskala txikinak ikusteko, ez da posible. Eta hori, eraikitia be, ikusiko zenuen, ez da posible. Beraz, zela gutxitu nahikenik eskala hau eta evidentzia esen gune hau probestu. Ezin jot. Baina horrek, ez da ekidin zientzialari jakin batzuk, kordan teoria adibidez, oso bogan dauena, postulatu eta esatia hau egiazkoa da. Eta beraz, momentu horretan zer egiten dut. Teoria horrekin fixabiltu naiz, teoria zientifikoak dira, ala pseudozientzia da. Munitzeko kongresua deituen bi zientzialari hori esaten nahi, ez, hau ez da zientzia. Hemen gabitz, ja, zientzia fikzioan edo fantasian sartzen. Richard David, filosofua. Honek esaten dago, esatia teoria bat izan bidala empirikoa eta faltsugarria hori 20. mendeko paradigma zientifikoan beste oinarritako da eta atzian jarrebia dugu. Bayesianismoan onarketa, Bayesianismoan sinizketan badugu eta onartu egiten badugu teoria moduan, nire teoria horretan dakoten sinesmenak be kuantifikatzeko gai izan biako naiz. Eta beraz, teoria ez empirikoak teoria zientifiko moduan be onartu beharko ditut. Eta berak aurreraketan dauena da, 3 argumentu teoria zientifiko ez empirikoak onarketako. Lehenengoa, alternatiba esan. Korden teorian kasuan, ez badakogu beste teoriarik. Eskala txikina eta eskala handixa, korden teorian moduko ondo azalketan dauenik, nire sinesmenak teoria horretan gora ingo daue. Eta pentsauko dut teoria hori egiazkoa dela. Naiz eta jakin ezinotela zehaztu eta bermatu eta neurtu eta esan benetan hola dela. Bigarrena da argumentu metainduktiboa. Eta esan dagoena da, korden teoria urten da aurretik baliagarria eta balioztatua izan den teoria batetik. Beraz horrek nire sinesmenak teoria horretan be berretxingo ditu. Eta hirugarrena da azalpenen ez usteko interkonexioa.
Hau da, esatia, korden teoriak beste fenomeno batzuk hasieran kontemplau ez ditunak azalketako gai dela, bebai. Eta horrek be, teoria ez empiriko horretan nire sinesmena jarritzen da, eta areagotutzen da. Beraz, Richard Deweyek esan dagoena da, ez. Teoria ez empirikoak zientifikoak izan dizke. Eta Deweyek, egon zala Munchiko kongresuan, Deweyek esan dakotik, badau Munchiko kongresuan egon zan ondorioso kurioso bat. Egoen bertan, beste zientzialari bat, David Gross, eta David Grossek esaten dena zan. Bueno, sinesmena eta fedia bai da egisa hartu bida dugula azkenian zientzia izango hazien moduan. Eta horregi, segurazki deituko xau mundu zientifikoan konfiantza. Baina konfiantza neurketan dugun zerbait da. Eta beste batek, Einsteinek, 82 urtekin munitzen duela, esadotzan, baina konfiantza zer da? Konfiantza zertan? Konfiantza datutan, konfiantza teorixan, konfiantza teoria horren erakargarritasun estetiko baten, politia dalako sinestu behar dugu teorixa bat, zer da konfiantza? Eta Grossek esadotzan, bazen konfiantzan definizio operazional bat emutera. Konfiantzan definizio operazionala zientzia munduan da, honetan lanian jarraitukot. Eta Einsteinek ezagutzen, baina hori oso malgua da, oso basua da hori ez. Eta Grossek ezagutzen, baina zientziantzako ez. Nik sinistu iten got, eta dirua bideraketan botona, zientziantzako konfiantzan definizio hori ez da gutxieneko. Beraz, ez empirikotasuna zientzia egiteko modu berri gisa. Eta zentzu horretan, Richard Deweyeri zerbait zorxau. Honik izango zian, azken finean, paradigma zientifikoan erorketan arrazoi nagusiak. Erorketa horren bueltan, badauz hirugarren bide batzuk. Bai? Eta hirugarren bideak izango zian, azken finean, ez tekno-optimisten, ez tekno-realisten bideak, baizik eta hirugarren bide batzuk. Tituluak esaten da moduan. Hirugarren bide horrek batezue urteten dira galdera jakin batetik. Eta zientzian filosofo batek inako galdera bada. David Chalmers. Hau, australiarra tipua ikustu duzu bastante kurioso eta pekuliarra dela. Eta berak inemen galdera, the hard problem, edo galdera zaila esaten txauna da, zela azaldu kontzientzia oinarrezko partikulen interakzio gisa. Hau azalketako gai baldin bagara, segurazki zientziak lortu aldauen 89% lortuko dugu. Galdera hori, edo galdera horretatik ikerketa lerro bat inebena, eta injauena, gaur egun lanian dago, da Anil Seth. Hau da ingelesa eta neurozientzialarisa da. Eta Anil Sethek esaten dago. Ni kontzientzia azalketara fan naizenean, edo kontzientzia azalketan saiaketan naizenean, bi azalpen desberdinen munal ditut. Eta bi azalpen desberdin horrek ulerketako jarriko duzuet bi adibide. Bat izango zen beroaren historia, eta beste izango zen bizitzaren historia. Bixak, bai beroa eta bai bizitza, dia bi kontzeptu bere momentuan oso misteriotsuak izan zianak. Jenteak etek izan zer zian, ez beroa, ez bizitza. Baina bixak ebazteko oso prozedimentu desberdinak eroan zian aurrera. Beroan kasuan, ikusi izan, azken finean partikulen eta atomoen mugimenduakin lotutako zerbait da. Eta termino oso fizikotan azaldureken zerbait da. Beraz, esan geike, beroan misterio hori ebasarri xadala eta bere momentuan ebatzi izan. Baina bizitzan kontzeptua pitimat zailagoa da. Zatik ezin beroan moduan azaldu. Edo ezin jotezan bizitzia hau da edo bestia edo hangua da. Bizitzia da konstelazio kontzeptu bat. Eta hemen uste dut, miren nerekin adosango dela, beroa eta bizitza ni ingenero moduan izan da, eta ingenero termiko bat izan da,
eta berak egun da, bata bestetik asko aldenketan dian kontzeptuak dira. Naiz eta hasieran, bai bizitza eta bai beroa definitzeko inzian ahaleginak oso antzekuak izan. Bizitzan kontzeptuan ez dago esaterik zer dauen zer baino bizitza. Zuk erabili duzu bizitza kontzeptua pertsona batentzako, virus batentzako, olio tanta sintetiko batentzako, edo organismo batentzako orokorrean. Eta beruan problema hori ebatzin zan moduan, Anilsetek esaten dago bizitzaren misterio hori ez zala ebatzi, baizik eta disolbatu izan. Ebatzi eta disolbatu, euskaraz, etimologikoki ezin ditugu bere oinarrera eruan, baina gaztelaniaz edo ingelesez hartzen baditugu eta euran jatorri latinera eroaten baditugu, resolvere edo disolvere. Problemak ebazteko oso modu desberdina dira. Eta Anilsetek esaten dago, segurazki kontzientzian eraso hori ezingo dugu ebatzi, baina disolbatuko dugu. Eta gero eta gertu dugu disolbaketatik. Zer eta gaten da hortik? Hortik eta gaten dana Anilsetek esaten dagoena, dala kontrafaktual eta faktualetan, lehen ezagutzueten Txiaran Marleton teoria horretan, erabiltzen dian termino horrek askotan oso fizikalistak dira. Gura dagoela aratago fan, baina mozgeraketan dira. Larriko dimentsio fiziko batetik datozen kontzeptuak dira. Eta gaur egun, azalpen modu barrixak, segurazki ez dira izango azalpen modu fizikoak. Edo izango dira, baina izango dira oso bestelako erabat. Ja ez dugu gauzak azalduko partikulen interakzio moduan. Azalduko ditugu segurazki bestera batera. Eta Anilsetek azalpen modu horriri esatexau azalpen emergentiak dira. Kontzientzia segurazki ezingo dugu esplikau atomo, quark edo txikina badian partikulen interakzio moduan. Esplikau beharko dugu beste zerbaiten moduan. Eta ez dako aurrekari gutxi horrek. Lehen ezagutzueten simulazioan kontu horrek ben, era jakin baten azalpen emergente bat erabiltzen da. Fluido bat, eta mugimendu noen fluido bat edo fluxu bat, milioika partikulen interakzioa da. Baina Navier-Stokesen ekuazio horretan momentu baten beste agerketan partikulen arteko interakzio bat. Da sistema hori bere baitan hartzen dozunean agerketan da azalpen edo fenomeno emergente bat. Eta enjosuna izan da partikulen ikuspuntu horretatik pikimat urten eta beti esaten dena. Zuaitza behitu berrian, basua behitu. Eta zuaitzan mailan edo basuan mailan emuten dian azalpenak oso desberdinak dira. Eta desberdinak izan behar dira, detxo. Eta batetik besterako jauzi hori ez dako zertan jarraixa izan. Eta hori bere garaixan, hemen jarri hotzueten Hilary Putnamek, zientziaren filosofo bat izan zana, esan hemen, horri deketan xako pluralismo ontologikoa. Edo maila desberdinetan ontologia edo dauzen existitzen dian gauza desberdinak dute. Hori izango zen, hirugarren bideotako zutabetako. Bigarrena, izango zen, gaur egungo zientzia honek ez Anilsetenak, ez Hilary Putnamek, baizik eta oin arte esan zuten tekno-optimisten eta tekno-errealistenak zientzia ikusten dagoela batez be espekulatibo moduan. Eta espekulatibo horrek badako bere kutsu ilun bat. Espekulazio hitza batez be esfera ekonomikoan sortzen da hitz bada. Eta esfera ekonomikoan sortzen da nenean, espekulazio hitza doia irabazi baten bila, optimizazio baten bila,
redukzio baten bila. Erabaki hartze baten bila. Baina zientzia bere baitan eta Han Caballé idazle kataluniarrak esanen daren moduan ez da espekulatiboa. Gehiago da imaginatiboa. Zientzian ikendian gauza asko ez dira lehen ezabatzuten Richard Dawiden ez empirikotasun horretan oinarrituta espekulazioan baita egiten. Datoz guztiz arrazoiketa imaginatibo batetik. Irrazionaltasun batetik datoz. Askotan ikendian jauzi kognozitibo horrek ez dako izentzurik, baina zerta egiten dago. Eta kaso, gure gizaki izatean dimentsio politiketako bat hori da. Ez gabitzela beti espekulaiten, ez garela beti utilitarista eta oportunistak, baizik eta imaginatiboa garela. Kutsu humanista badako. Zatik ezanen dago Han Caballek hori pasau da. Eukidugu arrazoiak espekulazioa joteko eta ez imaginazioa. Eta segurazkiako ilustrazioak erostiko ondaretik asko. Hor jarri dutzuet, Freud, Marx eta Nietzsche. Bakoitza bere eremuan oso ezaguna. Psikologian bat, ekonomian bestia eta moralian bestia. Hiru honek, susmoaren filosofian barruan sartzen dian, hiru filosofoak diala, esan hemen, uste dut ilustrazioak erakutsi dozkun gure gainean eukikian, edo gure arrazioimenen eukikian konfiantza hori larregikoa da. Freudek konfiantza hori deusezaztu inaben psikologian. Marxek berdina inaben ekonomian, eta Nietzschek azkenik moralian. Baina horrek, eta hemen gerak askanpotik, zientzia alde batera itxeren. Eta zientzian jarraitu dugu oso espekulatiboak izaten. Marcel Proustek esan hemen, eta Han Caballek Marcel Proust hartuta esaten dago. Zientzian eta zientzien dakun fede horretan, horren beste hilarren tikiak, zer inozko? Jainko bihurtu, ala jainkotu inozko gehiago. Nik uste dut bigarren nolala. Nik uste dut, pasaiken da nolala, teknologiak eta gaur egungo garapenak erakutsi dozkun gauzatako dela, guk dakogun ahultasunetatik haratago fateko aukera badako. Jainkoena gerturaketako aukera baten dut. Eta Proustek esatenen moduan, hori ikusi dugu momentuan oso konstiente gara ez garela jainkoak. Eta lotzatu iten gara askotan guk dakogun ahultasun horrekin. Eta zientzien dakon fede dana askotan, imaginatibo izan bidanean espekulatiboan horretan batez doia jainkotu izarte hortatik jainko izatera emuteko jauze hortan. Esaten, ni hain gutxi naiz, nahi dutela teknologiak nigatik zerbait gehiago iten bada. Eta lotza hori ikin bat kentzen bada. Nun ikusten da hori nabarmen. Bagitzu zer dan eskerrekoa. Eskerrekoa da Arizonan, Amerikazko estatu batuetan dauen Alcor Life Extension enpresa bat. Eta enpresa hori daude dedikauta gentia kriogenizaitera. Hau da, zupa egiten duzu $200,000 eta zure gorputa eskumako konteneretako baten dauz hartuta. Walt Disney mito famatua, mitoa dela. Bueno, Walt Disney kasuan mitoa da, baina gaur egun errealitatea da. Hau da, ez dakogu inungo lotzarik esateko heriotza, baina ez da gizakizan parte. Baizik eta gaur egungo zientziak superaikera eroan dozkun zerbait dela. Hori, ez da jainkotua sentikia.
zentzu oso literal baten. Gure eguneroko lenguaian be ikusten da. Heriotzaz hitzin beharrean, zertaz hitz egiten duen politiko eta gobernuek, hilkortasunetaz. Ez heriotzaz, hilkortasunetaz. Eta diru nahikoa baldin badakotzu beti be, bizitzia eta kasu honetan heriotza izango da komoditi bat, aukeratu zeiken zerbait. Eta 200.000 euroko faktura horren bueltan badu beste bat, badu beste tarifa bat, dala 80.000koa bakarrik burua konserbatzen dut zuena. Jente honek danean pentsatu duelako eta esan duelako, hemendik 150 urtera, segurazki buru hori txertatu alko makina baten, eta berriz zuzeu izan zara. Betirako. Galderia da, betirako izatea gura dagoen, edo ez. Ez da adibide bakarra, erakusten duna jainkotua horiena. Faten bagara, aurkezpen honetan askotan agertuan Garri Kasparoven adibidera, Garri Kasparovek oso gaizki hartu duen diplom kontrabantzia eta kriston kasketan disartu duen. Baina gero, rekuperau zan, eta gaur egun da, adimen artifizialan sustatze nagusitzeko bat. Eta beak esan dagoena da, ez nik Kasparov lege bat betarako dut. Eta Kasparov lege horrek esan dagoena da, gizaki hau bat, gehi makina bat, gehi prozesu hobe bat, beti izango dela horia, gizaki indartsu bat, gehi makina bat, gehi prozesu ahal bat. Hori, zer da? Hori da esatia, gizakiak eta makinak gaur egun honezkero bat garela. Jainkotua garela, berriz. Donna Haraway, zoologoa eta zentzu baten filosofua bai. 1985an, etzen neuki inungo erreparorik Cyborg Manifestu atarateko. Eta Cyborg Manifestu horretan, oindala praktikamente 40 urte, esan hemen, eta aurre ikusi hemen, makinak, animalixak, zoologoa darako, eta gizakitxak bat izango garela oso epetzen mozuen. Beste akibera. Eta azkena, eta horre nongua, Years and Years telesailan, oindala 2 urte eskasekoa. Hori, da Years and Yearsetik eta datako piktograma bat, eta da familixateko alaba bat, dauela momentu baten bere gurasoei esaten transa da. Baina transexuala ez, transgizakia. Hau da, ez da gizaki bat, baizik eta algoritmo baten bihurketia gura dagoela. Bera, hola sentilen dalako. Eta gaur egon, transhumanismoa, moduan ezauketan dan horrek, programa oso potentzia dako zentzu horretan. Eta dako printzipio eta puntu batzuk idatzitea, esaten dagoenak, ze puntura arte, izanako garen hemendik denbora gutxira, hor ikusten duzuen modukoak. Berriz behan, jainkotuak. Nik uste dut, humanismoaren gerakinetatik faten bagara fikziozko zientziara, fikziozko zientzia izan dela batez be 20. mendeko filosofia nabarmenena. Eta fikziozko zientzia esan dutenean, ez dut esan gura Spiderman edo Superman edo Batman. Jente asko hori blerketan dago fikziozko zientzian inguruan berbaiten dugunean. Esan gura dutena da, hor ikusten duzuen Stanislaw Lem edo Ursula Le Guin hartzen duzuenean, eta euran liburu nabarmenak hartzen duzuenean, Solaris bat edo El nombre del mundo es bosque bat, adibidez. Gaur bota dutzueten kontzeptu danak liburu horretan aberketan dira. Eta 1960 hamarkadako liburuak dira. Jente honek oso garbi eukan zeintzuzian zientifismo eta teknokratismoan alde ilunak. Zertik guk ez dugu ikusten. Ez garelako kapaz izan ikusteko itxutu inosko zientzia dakon miresmenta bilurapen horrek. Jente hau bere baitan zientifikoa zen. Filosofo bai, eta azken termino baten idazkia. Zertik etxako inkaso gehiago jente hori.
esan duten moduan, eta nire ustez, espekulaziotik asko jandogulako eta imaginaziotik oso gutxi. Eta bukaketako. Tartean jarri dutzuet Cortázar, dala nire idazle fetitxetako bat, eta bere liburu ezagunena izango dana, Rayuela, kamisetea beretan moztazu ikusiko zuen Rayuelako kamisetea egotela. Eta lehen o leguinen liburuak hartzekotan baldin basabitzai, aholku txiki bat egingo dut. Aurrez, hartu Julio Cortázarren Rayuela, eta egun bizta dut. Liburu mardula da, eta kuriosua. Baina esan, gaur esan dunan bueltan, ia ze ordenagailu, ze algoritmo, izango zan kapaz Rayuelan agerketan dan sormen eta originaltasun maila parekaketako. Eta hor, ikusiko dugu, gaur egungo zientzia eta teknologian mugak zintzu dian. Baina termino humanistikotan, ez termino kontrafaktualetan. Zatik, azken finean, gure kontrafaktualak gu geugera. Sentikin dut, oso dentxo izan badaudana, datu asko dauz, ordenaike betitxat bape samurraiken, eta asko eskerreta dutzuet bukaerara, aia besarai, kantzau gari. Eskerrik asko.